Bideo honetan H5Pko Find Multiple Hotspots aukera aztertuko dugu. Hemen adibide batzu dagoz eta hauxe egingo dut. Bai, esaten dago egin klik hipotenusen gainean. Orduan nik hemen klikatu egin barko nuke, edertu dagoela. Hemen klikatzen badut esaten duzte kontuz, hemen, eta hemen izango litzateke. Vale? Orduan hauxe egingo dugu. Etorriko gara ona, view all egingo dut, eta hemen create new content. Oda, lehenengo eta behin beti mota, find multiple hotspots, izenburu adibidez Pitagoras, hipotenusa, hau da, irudiaren titulua ipiniko dut, eta hemen irudia gehituko dut. Joango naz eskritoriora eta eskritoriotik hartuko dut erabiliko duten irudia. Orain, hemen deskribapena egin behar dut. Adibidez, klikatu hipotenusaren gainean. Bai? Hemen, aldot ipini zenbat erantzun zuzen egongo diren. Bale? 3 egongo dira kasu honetan, baina ez dauka zertan hemen ipini behar, ze hemen aukeratzen ditudanean, hemen ez badot ezer ipinten, hemen 3 erantzun zuzen aukeratzen baditut, 3 hartuko dau maksimum moduan. Nola aukeratzen dira erantzun zuzena? Kasu honetan hau eta hau. Klikatzen dut hemen adibidez, esango dut erantzun hau zuzena izango dela, eta feedbacka izango da edertu, adibidez. Klikatzen dut, eta orain hau mugitu egiten dut ona. Gure badot, tamainua ipini dezaket justo horri izatea, holantzik. Bai? Eta ja egin dekiko nuke. Urrengo zuzena, hemen correct importantea, hemen edertu ipiniko dugu feedbacka, izango litzateke hau. Itxiko dut horan handi, urrengo zuzena izango litzateke hauze. Bale? Nik holan izten badot, hemen ipinten dau. Feedback if the user selects an empty spot. Hau da, hemen eta hemen ipinten badau, nik aldotzet ipini ez da erantzun zuzena. Bale? Aldotzet ipini feedbacka bebai, adibidez, hau aukeratu badu, berriro aukeratzen badau. Hau lehen aukeratu dozu adibidez. Eta listo, egite egongo litzateke. Bale, beti, aukerak, nahi dozu edozeinek deskargatzeko aukera eukitea, nahi dozuen edozeinek gero zure jarduera site batean enbebetzeko aukera izatea, copyright butoia nahi dozu. Nik hauek beti iztenotaz aukeran. Orden, save, eta listo, hasiko ginateke. Klikatzen dut hemen, edertu. Klikatzen badut hemen, ez da erantzun zuzena. Klikatzen badut hemen, ondo, eta ondo. Eta holen egongo litzateke. Bale, ikusten duzu dagoela, reuse eta embed aukerak. Nik hau txertatu nahi badut, egin beharko nukena da, hauze, kopiatu nire blogean, nire saitean, dana dalakoan. Besterik ez. Gero arte...